Elkanoren mundu biraren 500. urteurrenaren kari liburu bat idaztea eskatu zioten Joseba Sarrionandia idazle entzutetsuari. Lana Ares marrazkigile kubatar ezagunarekin osatu zuen eta orain marrazki horiekin erakusketa ibiltari bat ere martxan da eta berau ikusteko parada izango dugu apirilaren 22 bitartean Lapurdiko Getarian. Arratsaldeon ikusentzuleo, Gipuzkoako eta Lapurdiko Getari anaituta daude eta bi herrietako ikasleek Joseba Sarrionandiarekin egoteko parada izan dute berriki. Nerea Olaso lankideak ekarriko digu jarraian gaia, baina gaur kulturari begirada zabale eskaini behar diogu eta Joseba Aurkenereneren azken liburua ere ezagutuko dugu. Euskaldunok Erro eta Itxaropen izenekoan justu, baina lehenik nola ez, aktualitateari begirada bat, hemen iparraldearen orenean. Ongi etorri. Macronek hitzaldia telebistan ematen zuen unean, kazerola da egin dute Baionako herriko etxean. Baita beste hainbat herritan ere, Hendaian esaterako eta departamentu ezberdinetako suprefektura itzinetan. Erretreten erreforma beharrezkoa dela defendatu du Macronek beste behin eta itun sozial berria proposatu die sindikatuei. Gaur bildu da patronalarekin eta erakunde sindikal batzuekin eta datorren astean bide horria aurkeztuko duela errandu. Herritar askok baina, heltzen arrabotsarekin erantzun diote eta bien bitartean maiatzaren baterako intersindikalak salbuespeneko manifestazioa antolatu nahi du. Atoiontzi bat ondoratu zen bart Baionako portuan 2 lagun barruan zeudela. Aturriko estuarioan lotuta zegoenean gertatu zen ezbeharra arratsaldeko 7 inguruan eta 30 suhiltzaile inguru baita urpekariak eta poliziak ere hurbildu ziren eta oren baten buruan lortu zuten 2 lagunak bertan lan egiten zuten arrantzaleak bertatik ateratzea. Unik atera zituzten, baina ospitalera eraman zituzten eta ikerketa egiten ari dira, zergatik gertatu zen argitzeko. Euskaldunak Erro eta Itxaropen du izena Joseba Aurkenerena idazlearen azken obra. Narrazio liburu honek Euskaldunekin loturiko kultur, historia, etnografia eta mitologia gaiak aztertzen ditu. Euskal Herriak oso erro sakonak dituelako eta hortik bizi da nolabait, baina badugu itxaropena beste herria bezala aske eta gure kultura zabaldu ahal izateko, egun hori iritsi dadin, ezta? Liburuan historian gaindia inbeste ezagunak ez diren pertsoneiak argitara ekarri ditu. Ezai bururatzen Jose Mari Farragirre lantzea orokorrean zergatik badagoelako jorratuta eta alde guztietatik begiratuta eta hola, ezta? Baina demagun bere emaztea Angelita Kereseta, berarekin eskonduta 17 urte zituela han Ameriketan, 8 seme alabak edukita eta han geratu zen Ameriketan. Hori da pertsonaia bat aztertu gabe dakaguna. Iauteriei buruzko artikuluez gain, obraren bukaeran 7 lurraldetan erabiltzen diren hitz eta erramoldeak bildu ditu idazleak, gure erroen parte direnak azken finean. Uste dut, geroa egiteko erroetatik edan behar dugula, gaurko orain alditik ere bai, baina ez dagoela gerorik, ez bagira abiatzen gure erroetatik. Liburuaren helburua zein den azpimarratu du. Erakustea badela herri bat, bere bizikerak historian barna egin dituena, izan dela, badela eta izanen dena. Euskaldunak Erro eta Itxaropen liburuaz gain, Siberoa bihotzean eta gogoan deitzen den liburu bat kaleratzekotan da idazlea. Maite dut Euskal Herri guztia, eta hola bere aniztasunean, baina Siberua onartu behar dut berezia izan dela niretzat, bai, eta gehien bat horko euskalkia ikasten eman ditut igual egon nazei edo 7 urtez. Eta nire semiak ere, euskeraz ondo egiten zutenean eta horla, eta bazen ordua ikasteko beste hizkuntzak ez, edo frantsesa, edo espainola, edo ingelesa eta horiek, lehenago eraman nituen Siberora 2 urtez, Siberotarra ikastera. Bere obrak irakurriko duen horri mezua helarazina izan dio Aurkenerenak. Eziatzen diot bidaia on gure kulturan barne, hori bai. Eta ez badu maite, egun batean erekin topatzen denean, lasei derrien erraiteko Urruñan edo Euskal Herriko edo zein tokitan, kafe bat hartuko dugula elkarrekin eta erran entzidak. Igual badut zerbait konpontzeko moduan edo,
Munduari bira eman zion ontzia izeneko erakusketa Getarian apirilaren 22 bitartean, eta bertan, izen bera duten bi herriko ikasleekin batera izan da Joseba Sarrionandia. Elkano ona edo txarra zen, olako kriterio moral arraro batekin juzgatzen da duela 500 urteko gauza bat, eta egin behar dena esautu. Jende hori, sasoia eta etori, ez da, eta aurreritzi morales aparte, kontatu zer pasatu den eta eztabaidatu egin beharko litzateke. Hori egiten saiatu naz. Iaz argitaratu zuen Pamiela argitaletxeak liburua, gazte zein helduentzat eta Ares marrazkigile kubatar ezagunaren irudiekin batera osatu dute erakusketa. Orain arteko osatuena Lapurdiko, Getari herrian ikusgai dagoena. Ikasleen interesa piztu du Jurretakoak. Ez genekigun historia guzti hori juten zala eta hori, eta gu bakarrekan genekigun lehenengo pertsona izan zela mundu hori bira mantziona, eta liburak imaitare gauza gehiago ikastitugu. Bestela mundu hori bira mantziola eta beste izer gehiago. Ez askotan epaitze ditugula gertaera asko, benetan zer gertatu zen jakin gabe, eta gertakizun horien liburu hontan asko zehatzago jasota daude, eta aldi berean kontaketak beste ikuspuntu batetik, pixkat ikuspegi kritikoago batetik eta hausnarketarako bide eman digu. Hauek ikustea zeukaten marrazkizunetako Elkano eta honek beste ikuspegi bat emateio eta oso aberasgarri izan da bai. Historia gaiak oso konplexuak izaten dira eta ez da posible kontaera bakar bat, ezta? Edozein gertaeratan 1000 kontaera daude eta liburu honetan konkretoki mona saiatzen da historiagilea da eta historia kontatzen saiatzen da, baina hori bainak ipini behar dira eta neskat horrek Jobak asmatzen ditu bainak, ez da, eta matiz asko barzaio dozein kontaerari, ez da, eta umeak egiten du kontraesan funtzio hori, ez, liburuaren egituran. Halaber, bi getarien arteko anai arteko lanari abiapuntua jarri diote Elkanoren aitzakipean. Aurren arteko harreman horiek ere sakontzeko. Herrien historiak, itsas historiak biziki lotuak dira, marinaren arteko harreman hainitz izan dira, eta nunbait historia hori guk ere konpartitzen dugu. Elkartzen gaituenaren inguruan pixka bat, ez da, alde batetik itsasoa eta bereziki euskararen inguruan. Hurbil gaude, baina urrun gaude. Eta pixkat lortu nahi izan da hori, elkarrena hurbildu, elkarrekin baditugula harremantzeko aitzaki pila bat, eta ariketa hori etorri ga. Harreman sakonago baten hasiera izatea nahi dugu, hori garai batean itsasoz harreman du edo antzekotasun horiek zituztenak, gaur egun lurrez behintzat elkartzeko. Ilustrazioak formatu handian ikusteko parada ere Getariako museoan. Ikusentzuleok irudi hauekin amaituko dugu saioa bihar arte.